Egunon, gaur apirilak bat, Bakartxo Ruiz, EH Bilduko bozeramailea eta Nafarroko parlamentaria, eta Bel Pozueta, EH Bilduko diputatua izango ditugu platoan eta haiekin elkarrizketatuko gara. Pasa gaitezen betiko edukiak ikustera. Bueno, eta pasa gaitezen gaurko efemerideak ikustera. Gaur bezalako egun batean, baina 1828an, Ludwig van Beethovenen 9. sinfonia interpretatu zuten lehen aldiz Frankfurten. Urte batzuk beranduago, 1924an, indarraren bidez Bavariar gobernua irauli nahi izateagatik Hitlerri goi mailako traizioa egotzi eta 5 urteko kartzela zigorra ezarri zioten. Hain zuzen ere, geroago, 1933an, naziek juduen aurkako jazarpenari hasiera eman zioten, euren negozioak boikoteatuz. Bukatzeko, oroitaraziko dugu, gaur bezalako egun batean, baina 1939an, Espainiako Gerra Zibila ofizialki bukatu zela. Madril errenditu eta gero, diktadura frankista hasi zen. Pasa gaitezen gaurko albisteen lerroburuak ikustera. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira, gaur apirilaren 1 da ostirala, hauek dira Iruña herriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Abiatu da korrika, euskeraren aldeko laizterketak 2500 kilometro egingo ditu Euskal Herri osoan zehar. Greba ISNen enpresa autokarabana batek Iruña zeharkatu du langilentzako hitzarmen duina aldarrikatzeko. Nafarroko zahar egoitzetako langilek grebarekin jarraitzen dute. Elurra Nafarroan da jada. Ozonoak Nafarroan kutsatutako airearen kalitatea hobetzeko plana aurkeztu du ingurumeneko departamentuak. 2 anbulantzia osasun materialez kargatu abiatu dira Iruñetik Ukrainako 2 ospitaletara. Lan osasunak 8 jardunaldi informatibo antolatu ditu Nafarroko nekazaritzan traktori istripuak prebenitzeko. Nafarroko gobernuak 2.800.000 euro eman dizkien Nafarroko 44 kirol federaziori. 1000 ikasle baino gehiagok parte hartuko dute udaberri honetan Natura Sentitu programaren edizio berri batean. Joakin Maia musika eskolak gaur ireki ditu datorren ikasturterako ikasle berriak aurrez izena emateko epea. Iruña Europako batzordeak antolatutako inklusioren eta aniztasunaren Europako lehen hiriburu sarietarako lehen hautatua izan da. Nafarroko gobernuak bakearen aldeko kontzertu antolatu du Paco Damas musikariaren eskutik memoria, bizikidetza eta giza eskubidei buruzko jardunaldien barruan. Orain, agenda errepasatuko dugu asteburuari begira. Gaur, apirilak bat, Ameli Ipuinen Jostune, ipuinaren ikuskizuna eskainiko du Amaia Elizagoien ipuin kontalariak. Artikako kultur etxean izanen da, Ezkabapean. 7 hitzordua. Ordu berean, burutik taldeak 15 segundu diskaren aurkezpena eginen du, Labagunean, Iruñean. Eta 7:30, liburuak irakurriz libertitzen gara ekitaldia egonen da, Zaldiko Maldikon, Iruñean. Bertan, irakurle taldeak etxera bidean liburua aurkeztuko du Xamarren eskutik. Bihar, larunbata, apirilaren 2an, korrika Iruñatik pasako da goizean. Eguerdiko ordu batak laurden gutxitan, Sumendian behera taldeak kontzertua eskainiko du Labagunean. Arratsaldeko 8etan, Arrano elkartean, DJ Jotatxoren kontzertua izango da. Arratsaldeko 7:30, Berriozarko auditorioan, Berriozarko elkarrekin koralak kontzertu eskainiko du. Apirilaren 3an, igandea, eguerdiko 12:30, Sarrigurengo eskolan, Barbantxo eta Txanogorritxo antzerkia ikusgai. Bestalde, arratsaldeko 8:30, Klub Natazionen Munstro etxea aurrentzako zinea eskainiko da.
Pasa gaitezen orain egunkarien azalak berrikustera. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Lerroburu nagusienak dioenez, inflazioak 1.500 milioitan debaluatu ditu Nafarren aurrezkiak eta soldatak. Hori azaltzeko, azpian honako datua jarri dute. 15 hilabetetan prezioak 0tik 9,2 igo dira. Eta erosteko gaitasuna 3 jaitsi da ordainsarietan. Azpian, azaleko argazkian, korrikaren hasieraren argazkia ageri da, honako azalpenarekin. Korrika, Iruñara bidean. Eskuinaldean, goian, honako lerroburutxoa ageri da. Nafarroak energia txoke planerako neurri propioak ezartzea pentsatzen ari da. Txibitek sektore eta departamentuekin bilerak eginen dituela errandu. Bertze lerroburuan honako adierazten da. 3 epaitegik lan finkoa errekonozitu die plaza hutsetan urteak zeramatzaten garbitzailei. Azalean ere argitaratu dute honako berria. PSNek eta Nafarroak hitzarmenaren erreforma onartu dute, aldaketarik gabe. Eta azalean nabarmendu duten azkeneko berriak, Europak gasaren suministro errusiarra eurotan ordainduko duela dio, Putinek rubloak eskatzen baditu ere. Orain Diario de Navarrara pasako gara. Egunkariaren lerroburu nagusienak honakoan nabarmendu du. Gasolindegi Nafarrak suminduak gasoilaren 0,2 euroko beherapena haiek aurreratu behar izan dutelako. Lerroburua laguntzen aipatzen da gaur sartzen dela legean deskontua, baina ez dela zehaztu noiz ordainduko den. Eta foru ogasunak ahalik eta arinena izanen dela dio, ordainketa horiei dagokienez. Azaleko argazkian irudi lazgarria jarri dute, Ukrainiako gaztazkarekin lotuta. Suntsitutako tanke bat ageri da, eta gizon bat tankeari begira. Irudiaren azalpenean zera jarri dute. Mendebaldea Moskurekiko mesfidati dago. Berria garatzeko NATOk Putini leporatu dio tropen atzera egite faltsua asmatzea eta Istanbulgo negoziazioan hori iragartzea. Kievi berriro erasotzeko jarri dute. Ukrainiako armadak erabiltzen dituen arma berriek baja ugari eragin dituzte Errusiako indar blindatuen artean. Gararekin jarraituko dugu orain. Azalaren lerroburu nagusienak dioenez, Auzitegi Nazionalak kartzela zigorrak ezarriko ditu presoen defentsa egiteagatik. Azken makrosumario politikoaren sententziak 3 eta 7,5 urteko zigorrak ezarriko dituela adierazten da azpian. Gararen azaleko argazkian ere, korrikaren hasiera agertzen da, eta honako lerroburuak laguntzen dio. Bidean da hainbeste itxarondako 22. korrika. Argazkiaren azpian, azken lerroburu bat gehitu dute Ukrainiako gatazkari erreferentzia eginez. Bertan jartzen duenez, frontea egonkortu egin da, deseskalatze iragarpenen artean. Berria egunkaria aztertuko dugu orain. Azalaren lerroburu nagusienak dioenez, 18 urteko espetxe zigorra ezarri die 13 auziko 4 akusaturi. Azalpenean jartzen duenez, Espainiako Auzitegi Nazionalak etakidetzat jo ditu. Arantza Zuluetari ezarri dio zigor luzena, 7 urte eta erdi. Jon Enparatzari 4 urte ezarri dizkio. Berriak ere korrikaren hasieraren argazki bat ezartzea erabaki du bere azalean. Eta bertako lerroburuak uholdearen lehen olatua dio. Azpiko lerroburuetan berriz, honakoa ageri da. Parisko dei auzitegiak Parisko instrukziora bueltatu du Egoitz Urrutiko etxearen aurkako auzibidea. Espainiako gobernuak gutxieneko diru sarrera kudeatzeko eskumena igorriko dio Nafarroari, urrirako. Madrilen arabera, Poloniako fiskaltzak agindu zuen Pablo Gonzalezen atxiloketa sekretupean atxikitzea. Eta bukatzeko Euskal Herria irratia. Hasteko, Iruñako
elurtearen argazki handi batekin batera, apirilean heldu da elurra Iruñerrira jarri dute. Azaltzen dutenez, goizaldeko 7:00 gutxi aldera hasi da elurtea. Bertzetik, gasolindegi baten argazkiarekin batera, Koldo Landaren honako hitzak agertu dituzte. Itxi behar izan dugu, ezin dugu horrenbeste diru aurreratu. Azken berrian, egoiliarrak El Vergel zaharretxera itzuli dira, abenduko uholdeen ondotik jarritute. Egoiliarren bazkari baten argazkiarekin batera. Movistarren zure bizitza hobea egin nahi dugu. Izan ere, orain giga bateko zuntza, datu infinituak eta Movistar gehi futbola izateaz gain, smartphone bat eta Netflix 3 hilabetez izan ditzakezu opari gisa. Hori guztia 125ko deskontuarekin 4 hilabetez fusion selekzionera pasatzen bazara. Zatoz Movistarrera eta ikusiko duzu zuk zeu zergatik bizitza den hobea. Bueno, eta gaur goizean Bakartxo Ruizekin gaude, bera EH Bilduko parlamentaria eta bozeramailea, egunon. Egunon. Eta horretaz gain irakaslea ere, urtean dana batean, izan da? Bai, irakaslea orain eszedentzian, baina bai. Eta hain zuzen ere, gaur solastuko gara, hezkuntzako itun proposamen berriaz, ez? Eta, bueno, gauza gehiagoz ere bai. Galdetu nahi nizun, lehenik, Bakartxo pixket lurrartzeko kontu honetan, hain zuzen ere egon dira azken egunetan hemen Nafarroan ikusi ditugu zapi hori dexente kaletan, egon dire protestak, 03 aurreskoletako langileen protestak. Ez dakit itun berri hau horren arira datorren edo kasualidadea izan den? Bueno, nik uste 03 zikloan azkeneko urteetan ezagutu duguna eta egun daukagun errealitateare badela arrazoietako bat erabakiak hartu behar izateko eta benetan gai izango bagina hezkuntza itun bat adosteko eragile sozialekin eta eragile politikoen artean ziklo honek dituen gabeziak eta dituen beharrak eta langileen baldintzen ikuspegitik ere berau hobetzeko alderdiak adosteko aukera izango genukeela. Nik uste ez da arrazoi bakarra, baina bada itun proposamen bat egiteko arrazoietako bat, hain zuzen. Edozein kasutan, itun proposamen hau, ez da erranen dugu Bilduk goitik bera zehazten duen zerbait, baizik eta proposatzen duzu prozesu parte hartzaile bat egitea, ez? Zer dela eta aspektu hori? Bai, guk Euskal Autonomi Erkidegoan izandako prozesuari begiratu diogu, Nafarrotik ere, eta garbi duguna da momentu honetan hitz egin behar dela. Pandemiak zerbait utzi baldin badigu agerian, hain zuzen, bada, oro har zerbitzu publikoen ahuldadeak zein diren, hezkuntza arloan ditugun gabeziak zein diren, ditugun problemak eta egiturazkoak direnak eta berriak ez direnak, aspalditik identifikatuak daudenak, baina momentu honetan, ez dakit kolapso egoeran, baina behintzat kinka larrian jarri dituzte hezkuntzako hainbat alderdi. Esate baterako faktore demografiko hartzen baldin badugu eta prospekzio bat egiten baldin badugu, datozen 10-15 urterako ohartuko gara eskola ari dela ikaslea galtzen momentu honetan eta aurrerantzean ikasle gehiago galduko dituela. Despopulazioa bezalako fenomenoei lotzen baldin badiegu eta Nafarroaren landa eremuak daukan garrantzia kontuan hartzen baldin badugu, eskola txiki asko, eskola planifikazio eta hezkuntza planifikazio egoki bat egiten ez baldin bada, izteko zorian egon litezke, tamalez. Beraz, hori ongi aurreikusi behar da, ongi zehaztu behar da eta saiatu beharko dugu adosten egoera horren aurrean nola planifikatu behar dugun hezkuntza sistema eta horrekin batera ere hezkuntzak
azken urteotan eta migrazioen fenomenoekin ere aldaketak izan ditu. Momentu honetan ikasleen ehuneko jakin bat, ehuneko 15 inguru kanpotik etorritakoa da. Horrek dakartzan bestelako faktoreekin, hizkuntzari dagokionez, edo egoera sozioekonomikoari dagokionez, eskolatze berantiarra daukaten gero eta ikasle gehiago ditugu gure artean, eta hoiei ere erantzun egokia eman behar zaie. Eta gero, gure diagnostikoan ere elementu bat oso nabarmen ateratzen zaigu, eta bada egungo hezkuntza sistemak ez dituela, ez ikasleak euskalduntzen, eta ez ikasle eleaniztunak sortzen. Nafarroan, bada datu bat oso gogorra egiten zaidenan niri behintzat, eta bada ikasleen ehuneko 72ak G ereduan ikasten du. Horrek esan nahi du, 10 ikasletik 6 baino gehiagok ez daukatela beren hezkuntza ibilbidean inolako loturarik euskararekin. Ez da A ereduan ere, behintzat ikasgai moduan izateko. Baina aldiz, bai, ingelesa ikasteko programa horretan, gero eta ikasle gehiago ditugu, baina horrek ez ditu ikasle elebidunak gaztelera, ingelesa ikasle elebidunak sortzen alere. Beraz, hori guztia ongi berpentsatu behar da, eta ongi finkatu behar da, datozen hamarkadetarako hezkuntza sistema nolakoa izan beharko lukeen, benetan kalitatezko hezkuntza sistema bat izateko, eskola publikoa sustatzeko, eta ikasle eleaniztunak, euskaldunak sor daitezen, eta behar den sistema eta planifikazioare izan dadin. Beraz, ulertzen dudanez, ez da bakarrik gaur egun izan ditzakeen karentziak, baizik eta aurrera begira egin behar delako planifikazio bat, izango duen evoluzioarengatik, ez? Jendartea aldatuko delako. Hori da, jendartea dagoeneko aldatu da, eta aldatzen ari da, etengabean prozesu bat da. Eta azkenean nik sensazioa daukat erabakiak eta administrazioaren aldetik eta gobernuaren aldetik erabakiak garaiz hartzen ez direnean, eta baditugu adibide asko, garaiz hartzen ez direnean, gabezia horiek gainditzeko moduak askoz ere zailagoak direla. Alegia, hemendik 10 urtera nolako hezkuntza sistema nahi dugun, kontuan hartzen baldin badugu eta aipatu ditugu segregazio faktore batzuk. Egun, segregazio faktoreak badira kontzertatua, publikoa eta badira hizkuntza ereduak. Ikasle kanpoan edo atzerrian jaiotako ikasle gehienak, edo egoera zaurgarrian daudenak, edo hezkuntza premia bereziak dituztenak, ehuneko 85 eskola publikoan dago eta G ereduan dago. Beraz, hizkuntza ereduen sistema gainditzen ez baldin bada. Ez baldin bada gainditzen nolabaiteko dikotomia hori publiko kontzertatuaren artean eta finantziazio sistema berri bat ezartzen ez baldin bada, ikasleek kuotarik ordaindu beharko ez luketen kontzertazio sistema berri bat horreko okerrera egingo du. Eta gaurdanik hartu behar dira adostasunak behintzat, gerora erabakiak hartzeko, eta ahalik eta konsensu zabalenak bilduz. Ez bakarrik arlo politikoan, Nafarroako Eskola Kontseiluari da prozesu bat egiten, ikusiko dugu zer emango duen, prozedura oso azkarra eta oso arina iruditzen ari zait, baina hezkuntza komunitateak ere hitz egin behar du, parte hartu behar du, eta horregatik geuk proposatzen dugu bide bat egitea. Geuk badaukagu gure analizia, baditugu proposamen batzuk mahai gaineratzeko, baina iruditzen zaigu ariketa partekatua izan behar. Denen artean egindako zerbait. Aipatzen zenuen hain zuzen ere kontsentsua, ez? Segurazki ere, hezkuntza itun berri baten proposamena ez da lehenengo aldia parlamentuan eztabaidatzen dena. Hontakoan bain, bakartxo, hontakoan bai izanen da adostasunik? Ikusteke, geuk bidea egiteko proposamena egin dugu, parlamentuko gainontzeko taldeek ikusi beharko dute beharra ikusten duten, nik uste dut beharra neurri batean denok ikusten dugula, baina egia da, gero arlo politikoan, bakoitzak bere ikuspegia izango duela. Guk planteatu izan dugunean esate baterako G ereduak desagertu egin behar duela. Ez da posible Nafarroan 10 ikasletik 6 euskara
ezertan ere ez ezagutzea hezkuntza sisteman. Eskubide bada, azken batean, hezkuntza propioa neurri batean behintzat ezagutu ahal izatea. Eta horretan, parlamentuan halako eztabaidak izaten ditugunean, ikusten dugu, Navarra Suma edo PSN horretan ez daukatela arazo berezirik, eta ikasleek edo familiek daukaten hautatzeko eskubidearekin lotzen dutela, hizkuntza eskubideekin baino gehiago. Beraz, iruditzen zait, afera batzuk gainditzea edo guk behintzat planteatzen ditugun erronka batzuetara heltzea zaila izango dela, horretarako ere gehiengoak beharko direlako, baina hor hezkuntza komunitateak ere inplikatu egin beharko luke, eta benetan gehiago dakien ikasle batek aukera handiagoak ere izango dituelako jendarteratze prozesuan eta bere bizitzan. Beraz, aukerak ukatu baino, aukerak zabaltzeko baliatu beharko genuke proposamen hau, eta saiatu, adostasunak biltzen. Denek aipatzen dugu beti hezkuntza dugu agotan, baina hezkuntza ere zaindu behar da, eta iristen da zuen proposamenez. Aipatu dituzu, egoten aldiren arazoan dana bat, galdetu nahi nizun ala ere, argi gelditu dadin, zein diren zuek Nafarroko hezkuntza sisteman ikusten dituzuen gabezia nagusiakola, aipatzen alba dituzu batzuk gainetik. Bai, nik uste erronka potoloak ditugula. Lehenik eta behin gerotan nabarmenagoa den eskola segregazioa, azken urte hauetan maiz entzuten ari gara, eta datuei erreparatzen baldin badiegu, ohartzen gara baietz, sistema segregatzaile bat daukagula. Segregatzailea hizkuntza ereduek segregatu egiten dutelako, segregatzailea titulartasunaren arabera ikastetxe pribatu kontzertatuek eta eskola publikoak demagun ikasle mota diferenteak dituztelako, eta hori zuzendu nahi baldin badugu finantziazioa, lehen aipatu dudan moduan, finantziazioari buruz ere hitz egin beharko litzateke. Eta erronka hizkuntzari dagokiona era berean, eta kalitatezko hezkuntza, bereziki hezkuntza publikoa behar delako, eta landa eremuak behar duen garrantzia islatu behar delako, eta landa eremuko eskola txikiek izan behar duten baliabide sorta ongi definitu behar delako, eta hezkuntza proiektu berritzaileak sustatu behar direlako, eta irakasleen lan baldintzetan ere aurrera egin behar dugulako, eta ikastetxeen autonomien ere aurrera egin behar delako. Ez da posible hezkuntza administrazio, gaur egun ezagutzen dugun administrazio zentralizatzaile horrek mugak jartzea ikastetxeetan, ikastetxeen proiektuetan, egin daitezkeen aurrerapenei. Eta nik uste oso esperientzia interesgarriak, oso proiektu interesgarriak ditugula Nafarroa osoko ikastetxeetan, eta horiek balio behar dutela ikuspegi komunitario batetik herria egiteko, herri hezitzaileak bilakatzeko eta komunitateak sendotzeko. Azken batean, segregazioari aurre egitea planteatzen dugunean, eskola horren zutabe bat izan daiteke, zutoin bat, persona migranteekin elkarbizitza eta kohesioa sustatzeko modu bat, bazterketa soziala gainditzeko edo saihesteko, eta eskolako hor izugarrizko papera dauka, izugarrizko garrantzia dauka, baina horrek ere komunitatean eragin behar du. Beraz, ikastetxeek jokatu behar dute paper komunitario sendo bat, eta horrek eskatzen du deszentralizazio prozesu bat. Hezkuntza administrazioa Iruñeko bulegoetatik Nafarroko luze zabalean ditugun errealitate oso diferenteak, herriberari erreparatzen baldin badiogu, edo iparraldeko eskualdeei, basta gauza bera, Leitzan bizi, edo Etxalarren bizi, edo Fustinanan bizi. Beraz, inguruari erreparatu behar zaio, eta ikuspegi komunitarioak landu. Nik horiek aipatuko nituzke erronka nagusi moduan. Beraz, hondizetan pentsatzen dugu segregazioa bakarri estatu batuetan dagoela, baina ben ere Nafarroan badugu, eta zer erranik ez, ze garrantzitsua, datozen urteetan gainera
errefuxiatu eta migrante gero eta gehiago izango ditugulako, eta holako gauzak gero eta garrantzizkoagoak izango direla komunitate hori osatzeko, ez. Pixket bukatzen joateko, galdetu nahi nizun, proposamen zehatz batzuk, aipatzen aldituzun, erran duzu lehenago eredua agian epe ertainean edo desagertu beharko litzatekeela, ze bertze proposamen konkretu? Nik uste proposamen zehatzak egiteko momentuan, Euskal Autonomia Erkidegoan momentu honetan adostu den oinarrizko testuari erreparatu beharko geniokeela. Gai izan dira, EH Bildu, EAJ, PSE eta Podemos adosteko 4 alderdien artean eta hezkuntza komunitatearen parte hartzearekin gai izan dira itun horretarako oinarri batzuk adosteko. Eta nik erreferentzia hor kokatuko nuke desberdintasunak desberdintasun, badakigu errealitatea ezberdina dela, Nafarroan eta EAEn, eta hizkuntzen ereduari erreparatzen baldin badiogu esate baterako, hemen G eredua da nagusi, eta han G eredurik berez ez dago. Baina hori erreferentziatzat hartuta esate baterakoan adostu dutena da, ikasle guztiek derrigorrezko hezkuntza etapak amaituta euskarazko gutxienez B2 izan beharko luketela. Hemen, segurazki egokitu beharko litzateke planteamendua, baina horrek nahita nahiez eskatzen du ikasle guztiek euskararekin harremana izatea hezkuntza prozesuan. Beraz, bazakit, 2 maila desberdin du ahalko liratekeen, baina ikasle guztiei eskaini behar zaie, eskaini ez, eskubide hori bermatu egin behar zaie, hori lehenik eta behin. Bigarrenik, araudiak aldatu behar dira, eta araudiak aldatu behar dira kudeaketa deszentralizatua bermatzeko. Eta guk hor egiten dugun proposamena da, eskualde mailan eta bereziki herri mailan matrikulazio edo eskolarizazio bulegoak sortzea. Horrek esan nahi du, eskola bakarra daukate herri askok, horretan ez dago problemarik, baina hor udaletatik ere hezkuntza sisteman eta eskolarekiko harremanean sakondu beharko litzateke. Azkenean, aipatu dugun herri hezitzaileen filosofia horretatik. Eta eskola bat baino gehiago dagoen herrietan, ikusi behar da, nola ez den, ze askotan, ikastetxe kontzertatu bat, ikastola bat, eta eskola publikoa. Ikusi behar da, benetan, segregazio hori gertaz dadin, ze neurri hartu behar diren, eta horrek eskatzen ditu araudian aldaketak orekatuagoa izan dadin eskolaratzea, hezkuntza premia bereziak dituzten ikasle asko ditugu, ez denak etorkinak, faktore sozioekonomikoek ere badaukate eragina, hori Iruñeko auzo askotan eta herriberan bereziki osongi ikusten da, eta horrek ezin du izan, azkenean eskola konkretu batzuetan halako faktoreak dituzten ikasleak metatzea horrek sortzen duelako segregazioa. Beraz, araudi aldaketa zehatzak planteatu behar dira, eta guk horre jarriko ditugu mahai gainean proposamen zehatzak. Hortxen, bakartxoren proposamenak, EH Bilduren analisiak eta itun proposamena aurkeztuz, mila esker honiz, aprobetxatu nahi nuen azkeneko gauza bat hemen zaudela, apirilaren 19 aberri eguna, aurten gainera 800 urte Amaiurko gaztelua erori zenetik. Ze zentzu du 800 urteren ondotik aberri egun hori aldarrikatzeak, labur erraten albada? Labur saiatuko naiz, nik uste gure historiari erreparatzen baldin badiogu, euskaldunok, euskal herritarrok badaukagu historia bat eta hemen gaude izan garelako. Eta hain zuzen, nik uste aberri egun honek daukan garrantzia efemeride importante horretan. Eta epika horretatik abiatuta galdu genuen, baina hemen jarraitzen dugu. Hemen jarraitzen dugu eta izan zirelako bagara eta garelako izango dira beste batzuk. Eta Euskal Herria desegin nahi duten honetan eta Euskal Herria kontzeptua ezabatu nahi duten honetan Euskal Herria inoiz baino biziago dagoela demostratuko dugu, eta nik gonbidatu nahi ditut ikusle guztiak aberri egunean Iruñeko kaleak betetzera. Instituzioetan ari gara,
bakoitza gure lanetan ari gara, baina importantea da pandemiaren ondotik ere berrelkartze ariketa bat egitea eta kaleak hartzea. Beraz, soberanista, abertzale, euskaltzale guztiei hemen gaudela eta hemen izango garela aldarrikatzera badei egiten diogu. Hortxen bakartxoren gonbita, ikusiko dugu, zer moduz ateratzen den, eta mila esker honiz gaur goizean gurean egoteagatik. Mila esker zuei. Eta orain eguraldia ikusiko dugu. Gaur apirilak batean negu giroa. Lainotuta egongo da eta zaparradak botako ditu tarteka. Ez egonkortasuna handia izango da eta tarteka trumoiak jo eta txingorra egingo du, bereziki Kantauri isurialdean. Gainera, zenbait lekutan baliteke euria erruz egitea. Elur maila 200 eta 400 metro inguruan egongo da, baina egun argiz eta bereziki eguerdi inguruan altuago egongo da, 400-600 metro inguruan. Iparraldeko haize zakarra ibiliko da, bolada gogorrekin haizeguneetan. Giro hotza, temperatura maksimoak ia ez dira 8 gradura iritsiko barnealdean eta 9 gradura kostaldean. Barnealdeko zenbait lekutan eta mendi inguruetan izotza egingo du. Bihar ere negu giroarekin jarraituko dugu, naiz eta arratsaldean argitzera egin. Euri eta elur kontuekin jarraituko dugu goizaldean eta goizeko lehen orduetan, baina egunean zehar atertzera egingo du. Elurkotak baxu jarraituko dugu, 200-300 metro inguruan, baina arratsaldean 500-600 metrora igoko da. Iparraldeko haize zakarra ibiliko da, batez ere haizeguneetan. Temperaturan ez da gora berarik izango, hotz egingo du. Balio altuenak 6-7 gradukoa ingurukoak izango dira barnealdean, eta 10-11 gradu ingurukoak kostaldean. Izotza egingo du, bereziki mendi inguruetan, eta Araba eta Nafarroako zenbait lekutan. Bueno, eta goizeko bigarren elkarrizketa honetan ere, EH Bilduko bertzekide bat dugu gurekin, Belpozueta, egunon? Kaixo, egunon. Aski ezaguna, ez du aurkezpen handirik behar. Hain zuzen, etorri zara orain, prentsaurreko batetik, ez? Egin duzuela memoria historikoaren proposamen bat, eta bueno, horretaz solastera etorri gara. Ez dakiz zerren zehazki, hortxen proposatu zuena, egiten emendakin batzuk egin dituzuela, ez? Memoria historikoaren legearen inguruan, eta bueno, kontu gehiago ere bai. Bai, bueno, agian pixka kokatzearren, alde batetik, ni Madrilen egonda eta diputatua izan da, 5 pertsona gara, 5 diputatu gara Euskal Herria Bilduren taldean, baina niri tokatzen zait memoriaren gaia lantzea. Orduan gaur egin duguna izan da memorialen legeari aurkeztutako zuzenketak aurkeztea. Guk Euskal Herria Bilduk aurkeztu ditugu 54 zuzenketak. Orduan, asko dira, eta pixka bat azaltzeko edo gaika sailkatu ditugu jendeak hobeto ulertzeko. Orduan, agian hori azalduko dut pixkate. Nola ez? Bai. Lehenik eta behin guk ikusten dugu lege horretan aplikazioaren epean amaitzen da 1978an konstituzioa onartu zenean. Orduan gu horren aurrean kritikoa gara eta planteatzen dugu zuzenketa baten bidez epe hori zabaltzea. Ze giza eskubideen urraketak konstituzioa onartu ondoren ere gertatu izan dira, eta pentsatzen dugu memoriaren lege batean hori kontutan hartu behar zen. Orduan, epea zabaltzea hasteko. Gero, exposición de motivos edo legearen aurkezpenean badago sarrera bat. Eta sarrera hori da pixkat testuingurua kokatzea. Eta hortan, hitz egiten da asko konstituzioari buruz, zer suposatu zuen Espainiako politikarentzat eta Espainiarentzat, baita ere kokatzen da transizioaren epe historiko hori zer suposatu zuen, eta ematen du iluntasunetik argira pasatu zela.
eta frankismotik edo demokrazia ezatik demokraziara. Guk irakurketa horrekin oso kritikoa gara, eta hain justu eskatzen duguna da irakurketa kritiko bat egitea. Azken finean, transizioaren epe historiko horretan, giza eskubideen urraketa handiak eman ziren, ikusi genuen nola frankismoaren estrukturak jarraipena ematen zitzaiola, estruktura horri, eta ikusten dugun, exigitzen dugu gure zuzenketak hori, irakurketa kritikoa. Hori sarrera moduan. Gero, zuzenketak hartzen baditugu gaika, adibidez hartzen badugu egia, justizia eta erreparazioan gai horiek ardatz moduan, egiaren ardatzean jartzen dugu, edo gure zuzenketen bitartez eskatzen dugu egiaren batzordea osatzea. Egiaren batzordeak izango luken bete beharra printzipioz egia zehaztea, orduan bai informazioaren bitartez osatzea benetan zer gertatu zen frankismoaren garaian eta gehiago ere, guk zabaltzen dugulako eta arte hori, eta osatuko lirateke baita ere informeak, eta informe horiek ondorio bai erreparaziarako ondorioak ekarriko lituzkete, eta baita ere erreparazio ez bakarrik simbolikoa, baita ere erreparazio ekonomikoa eta administratiboa, eta baita ere ondorio penalak. Oraingo dagoen lege proposamenean ondorio penalei buruz ez da hitz egiten ezer. Eta guk bai markatzen dugu, exigitzen dugu ondorio penalak baldin badaude baita ere planteatzea. Hori fiskaliaren bitartez, orain badago modu bat nun aipatzen da fiskaliaren papera zein izango litzateken, baina oraingo proiektuan ez dituzke ekarriko ondorio penalak. Orduan hori garrantzitsua da. Markatu bel, egiaren batzorde hori nola osatuko zen edo? Zekire egongo ziren bertan? Printzipioz adituen bidez eta baita ere beti entzuten biktimak zer bizi izan zuten, eta ez badira zuzeneko biktimak baita ere familiarrak edo ingurukoak. Orduan hori egiaren dagokionari. Gero, justiziaren kasuan badaude zuzenketa oso desberdinak, hor baditugu lege desberdinak ere kontutan hartzeko. Adibidez, alde batetik eskatzen diogu Estatu Espainolari bete behar ditulak giza eskubideekin dagoen legedi internazionala eta tratatu internazionalak bete egin behar ditula. Orain arte sinatutak dituzte bai edo ditu hainbat tratatuak, baina gero ez du betetzen. Zer suposatuko luke horrek? Betetzea giza eskubideen inguruko legedia suposatuko luke. Gizateriaren kontrako delituak kontutan hartzea. Eta hori kontutan hartzen bada, preskripzioaren gaia edo preskripzioaren gaiarekin amaituko genuke. Pixka bat argitzeko, gaur egun edo gaur arte epaiketan aurkeztu edo epaitegietan aurkeztu diren salaketak bertan bera geratu dira danak artxibatutak. Zergaitik esaten delako preskribituak daudela delitu horiek. Baina izendatzen badira gizateriaren kontrako delituak direla, delitu horiek ez dira preskribitzen. Eta ezin dira ez da amnistiaren lege bat aplikatu. Beti epaitzen halko dira. Hori da. Eta horrek ekarriko luke gaur egun artxibatutak dauden salaketa guztiek, edo gehienak, edo askok, gaitasuna edo bai posible izango litzatekela epaitzea. Eta ondorio penalak baita ere sortzea. Orduan, hori legearekin edo legeari dagokiona. Gero, baita ere planteatzen dugu, badago
hitz egiten da asko amnistiaren legeari buruz, 1977ko legeari buruz. Asko hitz egiten da horren inguruan. Eta guk planteatzen dugu lege hori da gaur egun epaitegietan aipatzen den obstakulo edo aitzaki handiena. Esaten da, ez preskribituta dago, edo amnistiaren legearen barruan dagoenez, ezin daia epaitu. Amnistia aplikatu zaio horri. Guk esaten dugu, gizateriaren kontrako legeari, delituei ezin zaio hori aplikatu, orduan lege hori bertan bera geratu beharko litzatekela, edo ez bada kentzen lege osoa, badago bigarren artikuluan badaude apartaduak E eta F, eta horietan babesten da biktimarioari. Babesten dara langile publikoak edo indar armatuak edo poliziak garai horietan egon zirenak babesten dira. Orduan guk esaten dugu, aplikatzen bada amnistiaren legea, ez bada bertan bera geratzen lege hori, gutxienez, bigarren artikulua apartadu E eta F, hori kendu beharko zen. Horrela, bai poliziak, bai militarrak eta babesai gabe geratzen dira. Eta horrek badu bere pisua. Gero, beste lege bat, sekretuaren legea. Badago, orain martxan edo dagoen legea 1978koa da, frankismoarena da. Orduan guk jaspaldik eskatzen dugu lege hori bertan bera geratu behar dela, eta aukera egin edo aukera izan beharko genukela artxibo guztiak zabalik egotea eta posible izatea jakitea, aztertzea, garai horietako gertatutako gauza guztiak, artxibo guztiak zabaltzea. Adibidez, martxoaren 3an zer gertatu zen, Galekin zer gertatu zen, martxoaren 23an zer gertatu zen, San Ferminetan zer gertatu zen, badira gai asko, hor artxibatuak daudela, eta ezin direla aztertu. Orduan, egia jakiteko eta egiaren batzordeak eskatzen badu informazioa, zabalik egon beharko litzateke jakiteko benetan zer gertatu zen. Honen inguruan, Espainiako gobernuak esan du, ze orain tramite hori blokeatuta dago, baina Espainiako gobernuak hainbat duela gutxi esan zuen, prest egola sekretuaren legeak aldatzeko, baina hainbat gai tabu edo itxitak edo egongo geratuko liratekela. Adibidez, Mikel Zabaltzarenak eta martxoaren 23koak. Orduan, esaten du, zabaltzen bada, baina gero baldintzatzen badira gai batzuk, egia osoak ezinezkoa da jakitea, eta guk hori ez dugu onartzen. Eta ze adierazgarri ez, olako kasu batzuk hartu dituztela. Bai. Eta nik uste dut justiziaren inguruan gure emendakinak hortik bideratuak daudela. Ez dut gogoratzen nola sekretuaren legeak, amnistiaren legea eta tratatu internazionalen legeak aukerak. Horiek dira. Eta gero erreparazioaren kasuan bai planteatzen dugu funtsa bat sortzea, emendakin batean esaten da funtsa bat sortuko zela, funtsa horren papera izango litzateke ordain ekonomikoak ziurtatzea eta funts hori izango zen gobernu edo funts publiko bat eta ez baldintzatuta. Horrek ere bermea ekarriko luke. Eta hori da pixka bat egia justizia eta erreparazioarekin aurkeztu ditugun zuzenketak. Gero, badago beste bi zuzenketa edo Eliza Katolikoaren paperarekin, ze papera izan zuen frankismoaren garaian, Elizak guk eskatzen dugu inventario bat egitea, non ikusiko da
Elizak nola jaso zituen baita ere, bai lurrak, bai eraikuntzak, eman zietelako, edo oparitu zietelako, eta alde batetik hori inventario bat, eta beste aldetik lotzen dugu baita ere inmatrikulazioaren gaiekin. Orduan, jakiteko benetan Elizak zer jaso zuen, ea legala izan zen jasotako guztiak, eta ilegala baldin bazen berriro berreskuratzeko. Eta ja orokorrean horiek dira emendakinak. Eta gero Nafarroari dagokionez badauden bi emendakin nik uste dut garrantzitsuak. Bat dago lotuta memoria nola da Ezkabaren gotorlekuarekin. Ezkabaren gotorlekuari buruz eskatzen dugu bai Espainiako gobernuak Nafarroako gobernuari ematea, ustea, eta bai gotorlekua, bai lurrak, baina bermatzea gastuak eta hori ez lukela suposatuko gobernuari. Vale, Eta hori bihurtzea memoriaren lekua. Hori bat, eta gero... Egitea beraz, barkatu, izango zen espazio berezi bat lantzeko memoriaren historia. Ezkaba. Bai, Ezkaba. Eta gero, bestaldetik dago nola da, el monumento a los caídos edo, Iruñan bertan dagona, eta monumento horren inguruan eskatzen duguna Espainiako gobernutik ez baldintzatzea hor erabakiko, etorkizunean, erabakiko denean zer egin nahi den, edo bai aldatzea, edo bai botatzea, edo erabakiko dena, ez baldintzatzea handik legearekin. Orduan, libre ustea edo aukera ematea hemen erabakitzeko zer egingo den eta legalki ez baldintzatzea. Hori da pixka bat, grosso modo, 54 emendakinetan zer planteatzen dugun. Hartu duzu lana beraz, galdetu nahi nizun bel. Lege proposamen hau zuzenketa hauek proposatzen ditu Bilduk eta Abertzale alderdiek ere babestuko dute, Guk aurkezten ditugu 54 zuzenketa hauek, eta adibidez amnistiaren legearekin zerikusia daukenak, hori guk aurkeztu dugu, baina aurkeztu dugu RC, KUP, BNG-rekin eta Junsekin batera. Orduan, horiek batera egin dugu. Eta gero, gaur egun legearen tramitazioa blokeatuta dago. Egia da, azken hilabete honetan berreskuratu dugula berriro mailan hasteko negoziatzen, duela 4 hilabete bai negoziaketetan sartu ginen, ikusi genuen gobernuaren aldetik zegoela motivaziorik, ez da borontaterik gure zuzenketak onartzeko edo behintzat adosteko zerbait, eta orain berriro berreskuratu dugu tarte hori eta hortan gaude. Baina egia esateko da aukera, nik uste dut azken aukera izango dela benetako memoria edo lege batean gauzatzeko. Eta legealdia ekaina baino lehen edo asko jota udazkenerako ez bada mugitzen lege hau, zaila izango da gauzatzea eta aurrera eramatea. Gainera, memoria historikoak duena da, zenbat eta gehiago utzi eta atzendu orduen eta zailago da gero ere berreskuratzea hortaz ere, beharrezkoa da garaiz egitea gauza hauek, ez? Bai, guk ikusten dugu ez bakarrik memoriaren legea, baizik eta impunitatearekin amaitu egin behar dela. Da gehiago impunitatea. Eta impunitate horrekin bukatzeko badaude estruktura desberdinak edo ardatz desberdinak nik zuzenketa horietan planteatu ditudanak, baina baita ere ikusi behar dugu bizi izan zutenak, jasan izan zutenak bai errepresioak eta giza eskubideen urraketa horiek, pertsonak horiek gero eta gutxiago daudek, denbora nik uste dut ere agian borontate hori hor dago luzatzeko pertsonak horiek biktimak, benetako biktimak hemen presentek ez egoteko. Horregatik gauzak mugitu behar dira lehenbailen, eta gutxienez geratzen direnak ikusteak erreparazioaren aldetik eta justizia egiten dela.
jendea urte handiz daramalako min guzti horrekin, ez? Bai. Galdetu nahi nizun, nondik etortzen dire traba nagusiak olako gauzak aitzinera ateratzeko aipatu duzu, ez? Hor, gobernuko alderdiek ez dutela ematerari, beta hundirik, ez? Edo ez dutela motivazio hundirik. Ez dakit bertze nolabaiteko trabak egoten diren, legea egina dagoen moduarengatik, botereengatik. Guk askotan esan dugu, rupturarik ez zela eman, eta hor dago gakoa nik uste dut. Oraindik hor mantentzen dira frankismotik zetozen bai estrukturak eta botereak, oraindik jarraitzen dituzte. Ikusten badugu adibidez gaur egun epaitegietan hor gotortu dira argi eta garbin Audientzia Nazionalak bai gorenean eta zenolako epaiak ematen ari diren, eta hortik dator bat. Nik uste dut hor bai epaitegietan, bai epaileak, baina orokorrean frankismotik zetozen botereak eta oraindik hor jarraitzen dute. Eta horiek frenok indarra daukate, boterea, benetako boterea hor dago, eta frenok jartzen diete beste talde politikoei. Galdetu nahi nizun, pixket igual gaiaz ateratzen, gure adibidez gazteia handitzetan egiten zaigu zerbait urruna, ez? Memoria historikoarena, eta ikusten ditugu gerra zibileko gauzaketa, eta egiten zaigu zerbait sobera erakargarria. Zertaz uste duzu egin barko zitzaigula guri ere intereseko zerbait? Zer errango zenien gazteei? Nik uste dut bermatzeko berriro errez dela errepikatuko olako gertaerak eta giza eskubideen urraketak jakin behar dugu zer bizi izan dugun eta zer gertatu den gure herrian. Orduan, ja ez dira batailetak kontatzea baizik eta erakustea zenolako giza eskubideen urraketak penagarriak eman ziren, eta oraindik badagoela jendeak ez duela ikusi sendatua berak jasandakoak, eta hori jakin behar da. Azken finean da gure herriaren historiaren parte garrantzitsua, eta ondorioak sortu ditula. Lehen esan dizut, oraindik frankismoaren estrukturak sakonak mantentzen direla ere, eta ruptura ez zela apurtu, den benetako demokrazia ez zela gauzatu, eta buruan baldin badugu zer nahi dugun eta zer ez dugun nahi, jakin behar dugu gure historiaren parte garrantzitsua. Orduan nik uste dut merezi duela. Gaur egun adibidez ikusten direnean fosak eta hor azaltzen direla, edo Ezkabaren gotorlekuak zer suposatu zuen, hor nola egon zen jendeak bere ideingatik kartzelan, bere ideien politikoengatik kartzelatuak, errepresalatuak. Orduan hori berriro ez gertatzeko jakin behar dugu. Hor Txenbel Pozuetaren hitzak, espero dugu ongi joatea, ber zer gertatzen den, memoria historikoaren lege proposamen honekin. Erran duzu ere, hau dena aurkezteko hitzaldi andana bat eginen dituzuela, adibidez Nafarroan bertan, ez dela? Bai, pentsatu dugu bai hau, eta duela urte bat Zartagudan egin zen jardunaldi, memorien inguruko jardunaldi bat, han elkartzu ginen pertsonak desberdinak eta mugimendu memorialisten ordezkariek ere, eta ondorio batzuetara llegatu ginen. Orduan horrekin aldizkaritxo bat egin dugu, Euskal Herria Bilduk aurkeztu du aldizkari bat, eta bai aldizkariarekin eta bai prestatutako emendakinekin joango gara herriz herri aurkezten Euskal Herria Bilduren planteamenduak, memoriaren inguruko planteamenduak, eta uste dut 7 hitzaldiak emango ditugula Nafarroan zehar, egongo gara Lizarran, Tuteran, Beran, Zangozan, eta pixkate gogoratzearren 12an, apirilaren 12an Beran egongo gara. Eta nik uste dut interesgarria izango dela, animatzen diet bai berako jendeari eta ingurukoei, eta bereziki jende gazteari pixkat ezagutzeko, eta azken finean hausnarketa ere egiteko honen inguruan. Batzen zenuen bezala, hau ez direlako ere batailetak, oraindik ere ukitzen digun zerbait delako, eta harrigarria izaten da ikustea, gauza horiek ez direla, tabu bat izan dela, ez? Eta erabat ilundu diren zerbait izan direla. Beraz, ikusiko dugu, zer moduz joaten den,
Eta, zorte hon lege proposamenarekin. Mila esker. Eta eskerrik asko hor egoteagatik, ongi pastu asteburua eta hurrengo arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.